eta bestea zebiltzan, nork nori gezur kaltegarria sartu. Ekar ezazu bada, bihotza lehoiak, gaiztu duzun oin hori. Hori esaten dio zaldiak eta oina jasorik jotzen du bekokiaren erdian ostikada gogor eta ondo zuzendu batekin. Ezartzen du lurrera, lagatzen du lehoitxarra konorte gabe eta hartzen du zaldiak iesa. Bere ganatu zenean lehoia aurpegi ongi mailatuaz, ez zuen aurrean ikusi zaldirik. Odola zeriola eta gitzmin dio. Ai, nerea da hobena edo kulpa. Ondo gertatu zait. Uste nuen jakitu nagoan intzela zaldia baino. Gezurren erabilen Espainetan eta asmo gaiztoa bihotzean. Laga baino geldi zaldiari bere beharrak geldi edukiko zuen. Hark ez zuen arantzarik honetan, nik bai bere ostikada galanta bekokia. Zer sartu ninduen ez nekian behar gintzan, nire burua sendatu ezin dut eta sinestarazi nahi nuen sendagile eder bat nintzela. Gezurraren irabazi. Ipuin honek esan nahi du ez dugula inoiz sartu behar ez dakigun eta ez dagokigun lanean. Inori kalte egiten dionak, erakarriko duela kalte bere buruan. Ipini diozu inori lokalia, izango zara bertan eroria.